gaur hemen zenpatronaren aurrean sexu eta generoaren araberako lanbanaketa salatzeko gaude hemen. Emakumeoi lan eta lan baldintza batzuk egokitu zaizkigu eta goizonezkoei beste batzuk, eta hoien arteko arrakala izugarria da. Nafarroan emakumeen eta gizonezkoen arteko lansoldata, bataz besteko lansoldatetan 123%-aren arrakala dago, eta lanpartzialei dagokionez emakumezkoen 124,4% lanpartziala dute, gizonezkoek ordea 105,6%. Gainera ikusi dugu emakume hauek haien lan baldintzak aitortu eta duintza nahi dutenean eta antolatu eta borrokatze dutenean hitzarmen kolektiboen alde negoziazio maila hauek blokeatzen dituela patronalak, hau estrategia bat da. Asko luzatzen dute negoziazio hauek eta blokeoa mantentzen dute. Hemen Nafarroan adibide gisa izan genuen garbiketetako hitzarmena, non soldatarrakaren aurkako neurri zehatzak marra gorriak ziren eta greba egunaren bezperan Komisio eta UGTek sinatu egin zuten aurrekordio bat soldatarrakala hori bermatuz. Badugu ere bai elikagien merkataritzako hitzarmena, eta bueno, bihar zaharegoitzetako adinekoen egoitzetan langileok bigarren borroka eguna deitu dute, bigarren greba eguna, eta oroitaraztea langile hauek metalarekin alderatuta 100 ordu egiten dituzela gehiago urtean lan, eta gainera metalaren soldatekin alderatuta soldaten erdia kobratzen dutela.